batean bizi ziren nerabeak zizten. 12 urtera arte, ez zinezen eskolatuak izan. Lehen astea iragan berri duzue kolegioan, eta zuk Miren eskolan segitu nahi duzu. Maialenek aldiz ez du berriz itzuli nahi. Miren hasita hiruna bertsu 10 ekipian. Ronkizatea ez da inoren kondena, naiz izan gure kezka ta gure problema. Orain ez dut sinesten, ez jakin naizena, hainitz ikasi baitut urteetan barrena. Orain ikasi nahi dut haiek dakitena. Orain ikasi nahi dut haiek dakitena. Aste bete eskola, hortara joanik, ez dut ezer ikasi, ta ez egin lanik. Oiek dakiten dena, badakiz jadanik, ta ezazu pentsatu zozoa naizenik. Bizitzaren eskolan ikasiko dut nik. Bizitzaren eskolan ikasiko dut nik. Naiz etxeko eskola dugun atseginen, ta amaren jakintza finenetan finen. Naiz hemen alzo hori ez dugun ediren, segi dezagun hemen Maialen ta Miren. Haiei ere ez die kalterik eginen, haiei ere ez die kalterik eginen. Nik ere segi nahi dut, hartzen ta ematen, guretik ere pixkat ikasi dezaten. Baina uler ezazu alakoren baten, nik ez dut segitu nahi eskolara joaten. Jarraitu nahiko nuke nomada izaten. Jarraitu nahiko nuke nomada izaten. Zuk bizi nahi zinuke nomada antzean, ta nik borrokan segi hemengo trantzean. Notak hartu ta hartu gelaren ertzean, dena idaziko dut zuegon etxean. Erakutsiko dizut etxera sartzean. Erakutsiko dizut etxera sartzean. Bai hola segitzea, asko zaz